Jun mesedez tokia hartzen, aurrera egin behar dugulako. Hurrengo ikerketa proiektuaren esparrua hezkuntzarena da, Euskal Hezkuntza Sistema etorkizuna elkarrekin lantzen, hori da goiburua edo izenburua, eta proiektu horren hausnarketak eta emaitzak dira aurkeztuko dizkigutenak, horretarako hezkuntza sistemako etapa guztiak aztertu eta arakatu dituzte, kohesiorako bideak non bilatu daitezken partekatuko dute gurekin, eta bide horiek gauzagarri egiteko proposamenak ere luzatuko dizkigute. Lantaldea aurkeztu behar dizuet, zintzo demonio eserita dauzkagu, nozkero, prest, gurekin dira Beatriz Akizu, Nora Salbots, Alba Madina Beitia, Maialen Idoate, Ur Gorostiaga, Nekane Altzelai eta Idoia Fernandez. Eta proiektuaren sarrera edo nondik norakoen azalpena Beatriz Akizu eta Nora Salbotsek egingo digute. Eguerdion denoi, irrikitan gaude zuen hausnarketa horien berri jakiteko. Bueno, egunon, guztioi berrize. Hemen gaude, Nora? Beste urtetan hezkuntza hitz egiten, heldu da momentua gure aurkezteko eta zuena jasotzeko. Gaur kronometroa taka dijoa eta ez dugu eukiko eztabaidatzeko tarte larregirik, baina mesedez, asko interesatzen zaigu zuen ekarpenak idatziz jasotzea, elkarlanean jarraitzeko zuen hitzak jasota eukitzeko. Beraz, gonbidatzen zaituztet ja aplikazioan sartzeko. Bueno, esaten ari ginena, heldu gara, egun edarra, ibilbide luzea egin dugu, ibilbide konplexua izan da, eta lehenengo hitzak eskerrak ematea da gurea. Eskerrak eman prozesu hontan, 4 urte luzeko prozesu hontan parte hartu duzuen 200 gehiago pertsona, modu egonkorrean hezkuntza hausnartzen oso hurbilketa konplexu batetik. Eskerrik asko ere hemen oholtzan daudena taldekideei eta oholtzan ez daudenak eta hementxe bertan ditugunei ere. Zeren gaur hona ekartzen duguna guztion ahotsa da. Errespetu handiz hartutakoak eta espero dugu gaur hona ekartzen duguna, zuen hitzak ondo islatuta egotea eta behintzat gure asmoa da etorkizunari begira kohesioa nola bihurtzen dugun praktika konstientea hezkuntzatik horri bidea emateko behintzat gure proposamen zerladak, ibilbideak eta egitekoak gelditzen zaizkigunak ondo aurkeztea. Orduan, igual, bakarrik ez sentitzearen hemen oholtzan eta modu batera parte hartu duten guztiak oholtzarek ekartzeko, orain da zerura begiratzeko momentua, Olinpoko jainkoak horri biliko dira, teknikariak, eta eskatuko nieke mesedez bideoa sartzeko. Gure modua da eskertza luzatzeko eta gure modua ere parte hartu duzuen guztiak oholtzara ekartzeka. Lasai, jarriko dute bideoa. Hor dator. Hasi ginen oso ereiten, oso hasi txiki, baina sendo bat. Gorpuzten jundana, talde hori deitzen genuen motxiladun zubigilen taldea, ezta? Gerora pandemia auki gendun, elkartu ginen Donostian, ehun zubilen foroa, zubigile motxiladun, hasieratik agian azpimarra jarriko genuke hortan, ez da, zubigintzan. Gure hezkuntzaren herrigo eta honi bidea emateko garbi genuen konfiantzasko esparru eraiki behar genuela eta hortarako zubigintzan aritu behar ginela. Elkarren arteko desberdintasunak lotzen laguntzen digun hori, ez da. Eta, gure burua horrela interpretatzen dugu. Motxiladun zubigileak. Zubigileak estrategikoa dira herri honetan. Konfiantza esparrua josi behar ditugu. Eta hortxe hasi ginen, eta gaur egun zoragarria, ez da, zeren hortik sortutako hona ekartzen dugu. Baina alako zirrarrabe ematen du erantzukizuna, ez da, erantzukizun puntua, eta gainera estenatoki ontara, Eusko Ikaskuntzaren kongresu batera, eta hezkuntzak historian zehar ekuideun garrantzia Eusko Ikaskuntzan. Lehenengo hausnarketa kongresuak hezkuntzarekin lotutakoa baitziren. Bai, beraz, ahotsaniztasun horrek erantzukizuna eta errespetua dakarzkiarekin, baina aldi berean bermea dira, ez? Altxor bat ere badira,
lortu izana jende guzti horrek askotarikoa dena gurekin ekarpena egin nahi izatea. Eta aipatu baituzu Eusko Ikaskuntzaren historia, edo misio historikoetako bat hezkuntza ere izan dela, eta jake gaur Gasteizen gauden, hezkuntzaz ari garen, eta pedagogiari gogo eta bastante eskaintzen dion jendea dagoen hemen, utzi dazue, kartzen, gainera igual bere ahotsetik bere ahotsa piztea dagokigu gaur, edo, iduritu zaigu egokia izan zitekela, eta bere ahotsetik ere batean hitz egingo dugulakoz gu gaur. Maria Maeztuk, Gasteiztarra, pedagogoa, 1920an Eusko Ikaskuntzaren Iruñako kongresuan sarrera hitzartzeetako bat berak prestatu zuen, bai? Eta berak ere kezka ora bera zuen hezkuntzari buruz erantzunkizunarena, ardurarena, zubigintzarena, eta horrela zioen, horrela diogu gaur. Nolabait, erakutsi nahiko nizueke, gaur eta atzo bezala, prest nagoela zuen lanei nire eskuak batzeko, zeren eta iritzi ezberdintasunak oso handiak izan da ere, beti izango baitira handiagoak eta sendoagoak batuko gaituzten giza printzipioak, beti erekoak berez. Hori erraten zuen. Gu mendeurreneko oinatiko kongresuaren ondorioa gara, txipitxapa abiatu genuen orduan oinez bidea, bai? Lehen pertsonaren pluralean aritu gara bidea egiten. Gu desberdinak bilatzen, gu txikiak elkarlotzen, gu anitzen komunitatea galdekatzen, haiekin batera ikasten eta gu berriak saiatzen ere bai. Horretan ibili gara hezkuntzako lantaldean, honen buruz, Maria Maeztuk zioen, ideal horien propagandista gisa nator gaur. Bai? Gu ideal horren edo gu saiatze horren propagandista gisara zetorren orduan Iruñera Eusko Ikaskuntzaren kongresura. Beraz, leku honetan dudan jarrera argia da, tarraten zuen. Alderdi polemika guztietatik urrun, ez dut bat eginen polemika orok sortzen dituen liskar eta borrokekin. Kasu, honekin ez dut erran nahi eztabaida horiek beharrezkoak eta are onuragarri ez direnikan, baina garai eta une egokian. Eta bukatzen zuen erraten. Hau da, baliagarri zaizkigu komunitatean landutako balio anitzen emaitza gisara ematen direnean. Eta kohesioaren kongresua da hau, eta elkartzen gaituenaren kongresua da hau, eta akituko du nire sarrerako hitzartzetxo hau, ondoer bertze hausnarketa batekin, Maria Maezturik endutakoa. Entxeatu beharra dago, indarrak administratzeko teoria berri bat, hurbiltasunarena eta buru argitasunarena. Beraz, hauek erranta, beha gaipatu du, Donostian ehuntzu bigile ez ilusioa ez, lortzea 100 lagun gurekin batera bidea egiteko prest zeudenak, hezkuntzari buruz hausnartzeko, ez beti klabe horietan, Euskal Herria eta hezkuntza, gerora ibili gara Gasteizen, Donostian gaztekin ere bai, eta xarxagokoak ere bai jontatu ginen Donostin pare bat aldiz, eta Kanbon, eta Iruñan kultura eta euskarari hezkuntza txirik ordatu zibili gara, Bilbon, Baionako udako ikastaroetan, Irunen eta Irunen berriz, fase berrian, eta horren guztiaren ondorio da gaur aituko duguna. Bai, ez dut denbora larregi hartuko, baina bi azpimarra ja saioari sarrera emateko eta taldekidei ahotsa emateko. Ibilbide konplexua izan da, oso aberatsa, ambiziotsua ere. Uste dut gaur ekartzen ditugula behintzat antzemateko pista batzuk. Elkarrekin bidea nola egin antzemateko. Gorpuzten joan dan bilbide bat izan da. Gorpuzte honetan aukera eman digu iparraldea, Nafarroa, Euskal Autonomia Erkidegoko errealitatetara hurbiltzera. Hurbiltzera, jabetzera oraindik ez, eta gero joango gara gauza horietaz esaten. Baina lurraldetasunak ematen digun konplexutasun horrekin ez gara konformatu. Gainera, ulertzen dugu hezkuntza modu zabalean ulertu behar dela komunitatearekin lotuta eta horrek zabaltzen duen markoak zer suposatzen da ben. Hezkuntza hitz egiten dugunean, sistema hitz egitea nahi dugu. Etapa bakoitzeko azterketa burutu dugu, hurbilketa bat egin dugu etapaka, baina sistema osoa solasean jarriz. Hezkuntza oso konplexua da, baina konplexutasun hortatik heldu behar diogu. Nahi baldin badugu,
Euskal Herriko hezkuntza sare baten aldera joteko. Gure asmoa izan da, eta uste dut hori bai lorpen moduan esan genezakela, elkarrekin lan egiteko borondate bat piztu egin dugula. Eta saretze lehengo hasia erein dugula. Gaurkoan, erein dugun horri nola kohesio bidean jarri, eta behin da baino gehiagotan esango duguna, kohesio hori praktika kontziente batean bihurtzea. Nola, ez da? Euskal Herria abstrakzio hori, etos hori, nola, lehen trama komunitario horri nola heldu, bueno, pista batzuk, nola posible dugun elkarrekin kohesioa praktika kontziente bati heltzeko moduan. Eta, jazta, nila hitza emango diet taldekidei. Lehengoa hitza hartuko duna Alba Madinabetia da. Alba Madinabetia Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta ikerlaria da, eta bera, Idoiarekin batera, gure betaurreko pedagogikoa dira eta kontzeptuala dira. Tartea ematea, erabaki dugu, tartea ematea gure oinarri teoriko eta metodologikoari. Zeren hor ikusiko duzue, gurutzatu nahi izan dugun ardatz desberdinen konplexutasun hori. Zergatik egin dugun konplexutasun horren aldeko autua. Eta Alba jarriko dugu kontekstu horretan. Eta ondoren, geisten joango gara. Hemen da kasu Alba gura baduzu? Bai. Hortxe, Alba Madinabita Ezkurra. Eskerrik asko. Egun ondan hoi, eta mila esker gaur hemen ona hurbiltzeagatik gure ikerketatxo edo prozesuaren emaitzak ezagutzera bai. Bueno, zerk egin du posible ikerketa hau. Goizean zehar askotan aipatu da, ez? Lankidetza, elkarlana, euskal komunitate horren baitako eragileen arteko lankidetza, ez? Eta, bueno, esan dezakegu guk hori urte luzeko prozesu honetan bizi egin dugula, ez? Kohesioaren alde lan egiteko proiektu bat sortu dugu, baina aldi berean ere proiektua bera izan da kohesio egilea, ez? Lankidetza hori eman da Eusko Ikaskuntza eta EHUko ikasgaraia ikerketa taldearen lankidetzari esker, eta bertan sinatu genuen lan kontratu bati, ikerketa kontratu baten bidez Eusko Iker Fundazioarekin. Nondik sortzen da eta zertarako. Kohesioa proiektua sortzen da herri behar batetik, bai? Euskal jendartea goizean aipatu da, ez? Trantsizio prozesu zabaletan murgilduta dago eta oraindikan argiki ikusi ezin dezakegun etorkizun batera goaz, ez? Guk hezkuntzari erreparatu diogu eta konturatu gara gure hezkuntza sistemei behar edo premia eragiten dieten bi ardatz nagusi daudela, bai? Alde batetik kohesio soziala eta bestetik lurralde kohesioa. Kohesio soziala hitz egiten dugunean, lehen aipatu dira, baina ez dator gaizki berriro gogoratzea, nahi ditugula hezkuntza sistema batzuk berdintasun handiagoa bultzatzen dutenak, parte hartzea handiagoa, komunitatearekiko pertenentzia lantzen dutenak, eta lurralde kohesioari erreparatzen baldin badiogu, nola ez, euskara eta euskal kultura indartzea gainerako hizkuntza eta kulturekin batera, ez, eta elkartrukean. Eta lurralde kohesioare lantzen da, lurralden arteko lankidetzaren bitartez eta mugikortasunaren bitartez, bai? Horren inguruan gaur ere solastuko gara. Hortaz, ziklo aldaketa batean gaude, eta ziklo aldaketa honetan hezkuntza sistemak modu globalean aztertu eta orientatu behar ditugu, ez? Eta gure kasuan, kohesioa proiektua beharroiek asetzera datoz neurri batean. Euskal Herriko hezkuntza sistemen azterketa sakona eta partekatua burutzea izan da gure asmoa, bai? Heldu garen punturaino, gero ikusiko dugu. Hain zuzen ere, jendarte eta lurralde kohesioaren arian edo,
proposamen eraldatzaileak errazteko eta bideratzeko, bai? Hoiek nondikan nora joan daitezkeen identifikatzen hasteko. Eta horretarako behar ditugu nola ez, eragile askotarikoen arteko lankidetza esparruak indartzea. Gurean ere, hartu dugu marko bat, ez? Osagarria dena, bateragarria dena gaur aipatu diren elementuekin, baina lanean hasteko behar genuen ere definitu nola ulertzen genuen proiektu honetan gizarte kohesioa eta kontzeptu bat hartu, ez, iparrargi moduan. Hor konturatu ginen, ekonomiaren eraginkortasunak ez duela edo ez litzatekela nahikoa izango gizarte bat zer den azaltzeko, ez? Eta kohesio sozialaren kontzeptua hain zuzen ere hutsune hori betetzera datorrez. Hor aktibatu ziren politika desberdinak, 80ko hamarkadan, gu begiratzen baldin bagara marko zabalago batean, ez, Europako markoan, konturatzen hasi zirelako merkatu erreformek hain zuzen ere komunitatearekiko harremana eta konfiantza hori ahultzen zutela, ez? Orduan, politika orokor horietan hartu zen helduleku bezala jendartearen eta indibiduoen, kolektiboen ongizatea, bai? Eta naiz eta ongizatearekin lotu kohesioa horrek ez du esan nahi herrialde guztiek berdin interpretatu behar dutenik, ez? Eta gurean nola ez, euskara eta euskal kulturari arreta berezia eskaini behar diogu, ez? Pertenentzia eta pertsonen arteko lankidetza horretarako lehen gaiak direlako, bai? Nola interpretatzen dugu eta are zailago nola egikaritzen da, nola bihurtzen da kohesioa, ez? Eta guri dagokigunean nola egin daiteken hori hezkuntzatik, ez? Lehenengo ponenteak adierazi digu kohesioa osatzen dela ezaugarri ezberdinez, ez? Osea, izaera anitza duen fenomenoa dela, ez? Eta horrek, claro, kontutan hartzera garamatza bere izaera soziala, politikoa, kulturala, ekonomikoa, ez? Eta horregatik, eremu eta dimensio desberdinetan du eragina, ez? Eta batzutan ere, goizan aipatu den bezala, eremu horiek gertaliteke batzuetan ezkongabeak ere izatea, ez? Eta horrekin guztiarekin ere, lan egin behar dugu, ez? Kohesioa lantzeko guztiak direlako beharrezkoak, ados, baina gure galdera hezkuntzari begiratuta zen, non eta nola eraikitzen den kohesioa, ez? Ahalegin performatibo hori berezik interesgarria da hezkuntza ikuspegitik, behartzen gaituelako kohesioa kokatzen oso maila zehatz eta errealean, ez? Eta, igual den etortze zaigu gogora, espazio batzuk bereziki ze importanteak diren gure bizitzako lehenbiziko urteetan, ez? Eskola esate baterako, espazio fisiko modura, ikasteko harremantzen, ikasteko elkarbizitzen, gure jarrera demokratikoak ere bertan garatzen. Orduan, kolatu naiz eta ez dut pasa diapositiba lehenago, barkatu. Hau guztia jakinda, bai, eta, gure begirada modu honetara jantzita, zeintzuk dira proiektuan planteatu ditugun galdera nagusienak, bai? 3 horiek dira, nola lortu dezakegu hezkuntza etapa bakoitzetik kohesioa klabe horietan ulertuta hori sustatzea edo bultzatzea. Nola sortu ditzazkegun ere, proposamen batzuk nahikoa erakargarriak direnak gure lurraldetako gobernuak eta administrazioak lankidetza harremanak sustatzeko hoien kaietara, ez? Eta nola ez, zer leku okupatzen duen euskarak eskenatoki honetan, jakin badakigunean eta partzialki bada ere, baina horrek elkartzen gaituela, ez? Hori gogoan izan da edo 3 proiektu, 3 helburu espezifiko markatu ditugu. Lehenbiziko helburua izan da hizkuntza komun bat eraikitzea, bai? Euskal Herriko hezkuntza sare hori, etorkizuneko hori elkarrekin pentsatu behar baldin badugu, hizkuntza komun batean mintzatu beharko gara. Eta hori sortzen da kohesioa hezkuntzatik ulertzeko marko interpretatibo batetik, bai?
Claro, hori sortu alizateko ere evidentziak behar ditugu, ez? Eta argazki alik eta errealenetik abiatu behar gara, eta horregatik hezkuntza etapa bakoitzaren diagnostiko bat egitea ezinbestekoa zaigu, eta bidean gaude, zerbait oso konplexua da hau egitea. Eta hirugarrena izango litzateke, berak lehen aipatzen zuen bezala, begirada integral batetik hezkuntza etapek osatzen duten ekosistema hori trinkotze aldera, ez? Ze zehar lerro, ze azpigai egon daitezkeen ere identifikatzea, ez? Orduan, 3 helburu hauekin hasi ginen lanean. Nola erantzun helburu hauei, ez? Zein bide, zein modu aukeratu ditugun, urratsak ematen hasteko. Lehen ez dut aipatu, baina izaera parte hartzailea dinamikoa duen prozesu batean murgildu gara, alegia hezkuntza komunitatea bere errealitatea aztertzeko deialdia edo, ez? Nolabait inplikatu ditugu horretan, beraiek analisiaren parte izan daitezen, eta horrek eraman gaitu, batez ere metodologia kualitatiboaren barruan erabiltzen diren teknika batzuk erabiltzera, ez? Gure asmoa izan delako, hezkuntza eremuan, barruan edo inguruan ibiltzen diren eragile horien iritziak, ideiak, pertzepzioak ahoz eta idatziz jasotzea, ahalik eta modu sistematizatuenean, azkenean jende askorekin egin dugulako lan, eta horiek gero kontrastatu behar dira, osatu, ikerketa taldearen lana izan da ere, horiek hartu berreraiki, berrinterpretatu eta itzuli lan dokumentu bezala, ez, prozesuan aurrera egin alizateko, eta honetan ibili gara, teknika desberdinekin lanean, ez? Esate baterako, hausnarketa ariketa introspektiboak, hemen zaudeten batzuk parte hartu duzue teknika horietan, ez? Idazkuntza testuetan, elkarrekin elkarre eztabaidan, hezkuntza etapa barruaren dinamika horretan, eta horrela joan gara, 2023ko irailetik, 2024ko ekainera arte, interpretazio bateratu bat eraikitzen. Ze mugarri markatu ditzazkegu prozesu honetan? Kohesioa abiatu zen 2023ko irailean Fikoban, nahiko divergentea izan zen saio batean, irekiera zen, ez genekien zertara agindoa zen, ilusioa bai, baina bertan forma ematen hasi ginen prozesuari, eta gerora lantalde iraunkorren bitartez ere, erritmo eta modu desberdinetara mantendu dugu erritmoa, elkartu arte berriro ekaina hontan Fikoban, konvergentzia ariketa batean, bai? Ja behar genituen produktuak, behar genuen emaitza batzuk, gaur hemen zuei danei aurkezteko, eta partaidetza ikusten duzuen bezala, pixkat korapilatxua edo konplexua izan da, tipularen erdigunean ikerketa sukaldatzen joan delako, baina gero prozesu parte hartzaile hori ere, geruzaz geruza joan garelako eraikitzen. Esan dezagun, bigarren geruza horretan, 60 pertsonek baino gehiago parte hartu dutela foroetan eta antolatutako dinamiketan. Metodologikoki urratsak eman ahal izan ditugu, hain zuzen ere aurrikusten genuelako nora gindoa zenez, eta jarduna ahal izateko bi kontzeptu edo bi konstrukto eraiki ditugu, bai? Lankidetza vektoreak, hezkuntza taldean lanean zegoen jendeari begirada emateko, begirada anbiziotsu bat, horizonte bat, bai? Argi luzeak, euskal hezkuntza sare hori eraikitzeko, ez, eta kohesionatzeko bidean, eta gero maila konkretuago batean, baina erlazionatua proiektu izarrak izeneko egitasmo egingarri, txikiago, zehatzagoak, ez? Diagnostiko bateratu horretatik, abiatzen ziren lankidetza vektore guztiek 3 elementu kombinatzen zuten, maila handiago edo txikiagoan, baina presente daudela ikusiko duzu gero lankideen aurkezpenetan, bata da mugikortasuna, bestea da egituraketa, benetan kohesioan eragina duten proposamenak eraikitzeko egitura sendoak behar ditugu, eta hirugarrena elkarlana. Noraino iritsi gara, edo zer esan dezakegu prozesuaren momentu honetan.
esan dut, kohesioa hezkuntzatik interpretatzeko ideia sendo batzuk lortu ditugu, kontzeptu batzuen sorkuntzan ere lanean egon gara, baina zehatzera joan da, guk landu dugun prozesua izan da, edo landu dugun bidea, hezkuntza etaparen barruan eraiki daitekeen lurralde eta gizarte kohesioa esploratzea, ez? Ez da izan prozesu erraza, hasteko ikerketa honetan konturatu garelako Euskal Herriaz hitz egiten ari garenean ez garela elkar ezagutzen, iparraldeko, Nafarroako, EAeko jendearekin elkartu garenean ez ezagutza handia da eta 3 lurraldetan dauden hezkuntza sistemak ere oso desartikulatuak daude, ez? Orduan, batzutan minbre gutxieneko horiek ez daude eraikitzen hasteko, ez? Hainbat arrazoi direla medio. Eta, gure igual ekarpen handiena izan da, lortu dugula lankidetza bektore horiek, jendeak esan duenatikan eraikiak daudenak, horrek eman digula bidea, edo nolabait autopista moduko bat lantaldeak lanean ipintzeko. Eta besterik gabe, hezkuntza taldeetako proiektu izarrekin utziko zaituztet orain. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alba. Ulertzeko orain etorriko dana garrantzitsua izaten da betaurrekoa jartzea. Ondo enfokatzeko zer da begiratu behar duguna. Orain dator, ez da? Bien, konplexutasun baten aurrean gaude, elkar ezagutza oraindik sakondu behar dugula, baina ondorioztatu dugun gauza bat argi eta garbia, abstrakzio batean etengabe ezin garela ibili. Ezin garela amets baten atzean helburu, printzipio baten inguruan txiribueltak ematen ibili. Kontzeptualizazio berriak, egite berriak, praktikatik eraiki behar direla. Hori izan da, emaitzarik nagusiena. Behar dugun guztiean hortan sakontzeko, elkar ezagutzan sakontzeko, praktikatik abiatu garela. Eta hori izan da, azkeneko gure eztabaidetan sortu zen argi izpia. Praktikatik abiatuko gara, sortu dugun, erein dugun saretze elkarlanareko bide hau, praktikatik sendotuko du, eta joango gara esploratzen. Eta orain, hortaz arituko gara. Esan dugu, aipatu dugu, etapakako azterketa egin dugula. Haurrezkuntza, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza, batxilergoa, lanbide heziketa eta goi mailako hezkuntza. Sistema osoari begira jarri gara. Eta hori gainera, gurutzatuz, lurraldetasunarekin. Orain etorriko diren lankideek, etapakako irakurketa eskainiko digute. Hor antzemango dugu, zenolako diagnosiak dauden lurraldetasunaren perspektiba batetik eta hezkuntza sistema baten perspektiba batetik. Eta hasiko gara haurrezkuntza lehen hezkuntzarekin. Eta hortarako, gure laguna eta lankidea Maialen Iduate dakagu, iparraldeko eskola publikotik eta elebiduntze lan izugarria egiten. Egunon. Beraz, hezkuntza, lehen hezkuntza etapa honetan, prozesu luzea eta konplexua ere izan da, gure egigogo eta gauzatzeko. Eta elkar ezagutza ez baita beti egesa izan, lujalde bakoitzaren errealitate soziopolitiko eta linguistikoak hain diren anitzak, eta Euskal Herri mailako ikuspegirik ez baitugu oraino. Hala ere, hezkuntza sare zabal bat osatzen ari gira, eraikitzen ari gira, eragile, aditu eta arituz osatua, eta hor egiten dizuedan aurkezpena aritu baten hitzetatik eginen dizuet. Beraz, eremu kohesionatu bat eraikitzeko helburua duen etapa honetan, bi ezaugarri nagusitu zaizkigu. Alde batetik ezagutzaren beharra, elkar ezagutzaren beharra, eta ere bai lujaldetasunaren kontuan hartzea.
Eta hala nola muga administratiboek eta baldintza legal eta politikoek errealitate oso desberdinetara helarazten gaituzte, eta euskara eta euskal kultura kohesorako aukerak izaten alba dira eta balin badira ere, ez beti, hala ere hizkuntza gutxitua dugu euskara eta ez ofiziala lujalde batzuetan. Horrek ez digu ondorio zegesten ikuspegi partekatua garatzea, eta gainera ez ditugu oraino lortu errealitate bakoitzeko datuak biltzea. Baina, oztopo guzi hauen gainetik, hala ere, ohartu gira gure elkarrezagutza prozesu honetan, tokian tokiko esperientzia biziki interesgarriak bazirela, eta kohesionatzaileak ere bai, eta beraz dagoena partekatzeko premia bagenuela. Elkarlan bektorea ipatzen genuela, gurea saretzea eta egituratzea izan da, nagusitu dena. Eta guk helburutzat dugu beraz praktikotasuna, egingarritasuna, hori dugu helburu. Pentsatzen baitugu gainera elkar ezagutzari esker, hainbat aukera ere irekitzen zaizkigula. Eta beraz aukera kohesionatzaile nagusietarikoa izan da, auja, ikaslea, erdigunean ezartzea, eta horren inguruan definizio partekatu eta berritzaile baten eraikitzea. Aur buru jabea, komunitatean ezia eta euskalduna, hain zuzen. Eta hor hezkuntza komunitatea aipatzen dugula, hor ere albezain zabala nahi genuke, eta azpimajatu da ondorioz hezkuntza formala eta ez formalean dauden eragileen elkarlana eta implikazioa. Europako markoa ere aukera bezala ikusten dugu, herri mailako proiektuak egituratzen laguntzen baituela pentsatzen dugu, eta egia da hiru administrazioek jartzen dizkiguten oztopoak gainditzeko ere aukera izan daitekelako, eta hortan sartzen ditugu mugaz gaindiko hainbat proiektu, tokian tokiko esperientziak eta lankidetzari ere esker gauzatzen direnak. Eta azkenik, eta aipatua izan den bezala, importantea iduritu zaigu elkar ulermena segurtatzeko terminologia edo hizkuntza komun baten partekatzea ere bai. Orduan jaiten ginuela, helburua ginuela egingarritasuna, premia ginuen diskurtsotik praktikara jotzea, eta hori, beraz, izar proiektu, agertzen den izar proiektua autobus ibilkaria izendatu dugu. Bidaia pedagogikoak egitera eramaten gaituena, eta Euskal Herrian gaindi ematen diren proiektu edo kohesionatzaileak eta esperientzi interesgarriak ezagutzera emateko aukera emanen diguna. Eta proiektu horrekin, biztan da, foroak eta topaguneak ere hor ditugu, izan dira eta izanen dira, eta hor dira, bidaian parte hartu dutenen arteko hausnarketa ere egiteko parada emaiteko. Aipatzen dugu hezkuntza komunitatea eta albezain zabala, bai irakasleak ez ezik, ikasleak ere ikusten ditugu komunitate hortan eta hezkuntza ez formaleko eragileak. Eta horrek ere hezkuntzaren ikuspegia albezain zabala eraikitzea lagunduko gaitu. Eta gainera esperientzi interesgarrien katalogo edo mapeo bat ere egitea proposatu da. Eta lujaldetasunaren logika aipatzen genuen, hor ere aipatu ditugu aintzinetik ere mugaz gaindiko proiektuak, pentsatzen badugu Euskal Herria kohesionatzeko baliagarri izan daitezkela, eta praktika honen gainean ere hausnartzeko parada eskaintzen dutela. Eta bukatzeko, hor, irakasleen nortasuna gira aipatuko den einean ondoko etapan,
nola ez, lurralde ezberdinetatik heldu diren irakasleen topagune edo formakuntza komunak ere antolatzea ezinbestekoa ikusten dugu. Beraz, bukatzeko, lan lorpen hauetara heltzeko edo bederen hurbiltzeko, lan ildo batzuk oraindik lantzea edo nola egan segitzea komeni zaigula uste dugu. Eta aipatzen dugularik beraz hezkuntza komunitate zabala, hor ere edo autobusean igoko zaizkigun edo diren bidaiariak nortzuk ote diren edo parte hartzaileak nortzuk izanen diren ere galdera hori badugu eta galdera horren gibelean euskalduntzearen erronka bada. Azkenean euskara eta euskararen tokia edo euskal kulturaren tokia ere galdezkatzekoa eta bai atzerritarren artean, baina baita ere bertakoen artean. Beste lan ildo bezala ere aipatu izan da eskalatze logika, janai baita behetik gorako partaidetza hori, azkenean tokian tokikoa eta egi mailakoa batuko dituena. Eta horretan garrantzia ikusten dugu eta hori biziki lotua ere eta horrekin bukatuko dut. Azken puntua, pentsatzen baitugu Euskal Herriko hezkuntza komunitateak trinkotzeko eta lankidetzak eraikitzeko edo bederen azkartzeko eta sustut zentrismotik ere urgunago joaiteko lidergo partekatu baten beharra badugula. Mila esker. Eskerrik asko, Maialen. Hurrengo pausua emango dugu. DBH, bigarren hezkuntza, batxilergoa, eta hortaz hitz egiteko, ze diagnosi, ze aukera, ze gainditu beharrekoak, ze proposamen, hemen dakagu Urgorostiaga, Barriola, Zehaskako zuzendaria. Jartzen dizut diapositiba eta listo. Urquiza Andrea, Jaun Andreak, Beatriz, mila esker zure baikortasuna kutsagarri bilakatzagatik eta motori izateagatik azken urte hauetan. DBH edo bigarren hezkuntzaz, ari garenean pixka bat diagnostiko bat egin dugu lehenik, eta hor ikusten duzuen bezala, alde batetik badugu Madrilegatik egiten diren legeak, LOMLOE legea, eta gero guk estatu frantsesean egiten direnak, Peillon legetik eratorria, Socle Commun de Compétence. Eta beraz, hori dugu kuadro nagusia. Gero aplikapenean, gauzak ez dira bate berdin aplikatzen, hemen autonomiek, Nafarroak eta erkidegoak badute eskuduntzak badituzte hezkuntzan, aldiz, Ipar Euskal Herrian, ez da ez elkargoak, ez departamentuak, ez Akitaniak, ez du inolako eskumenik hezkuntzan, eta dena Parisen zentralizatua dago. Ez dakit badakizuen, baina erakasle, edozein erakasle, izan publikokoa, pribatukoa, ikastolakoa, bere soldata ministeritzako soldata du. Beraz, horrek kuadro zentrala ongi finkatzen du. Aldiz, gero ibilmoldeko laguntzak lortzeko Ipar Euskal Herrian, herriko etxeek lehen hezkuntza dute ardura, kolegioak izanen dira departamentua Pirineo Atlantikoen gain, eta lizeoak beraz Akitaniako eskualdearen gain. Horiek aipatzen ditu dela, jakin behar dugu ere, badugula dekalas bat, hemen lehen hezkuntza bukatzen da 6. urtearekin, eta beraz gero DBH ja bigarren hezkuntzara pasatzen da, Ipar Euskal Herrian bigarren hezkuntza 6. hasten da. Beraz, hor badugu dekalas bat, bigarren hezkuntza kolegioa dena, litzatekena 6-5-4, eta adin mailakor eman dizkitzuet, 11-12-13-14 urte, eta gero aldiz lizeoa 3 urte direla, hemen batxilergoa 2 direnean. Beraz, bukaera berdina da, baina tarteko bideak. Horrek ere, harremantzetan eta beste bere zailtasunak sortzen ditu. Murgiltzeari buruz eta euskarari buruz ari baldin bagara, ikusiko duguna da, gaur egun EAN, beraz, 172ak DBH-en D ereduan edo murgiltzan ikasten duela, Nafarroan 125ak, eta Ipar Euskal Herrian kolegio mailan
murgiltzea egiten duen bakarrak ikastolak dira, eta beraz, 5 kolegioen artean 7% baizik ez da D ereduan egiten duena, eta liceo mailan 6% besterik ez. Gehituko bagenitu B ereduan ari dinak, eskola elebidun pribatu eta publikoak, kolegio mailan, DBH mailan 20%ra helduko ginateke, eta batxilergo kasuan 12%. Horrek zer erran nahi du, 11 urtetik goiti dauden ikasleen 80%ak ez duela hitz bat entzuten euskaraz. Etxean ez du entzuten, karrikan ez du entzuten, eta eskolan ez du entzuten. Eta balin bagara batxilergora begiratzen balin badugu, 10-tik 9 ez dute euskara hitz bat entzuten eien eskolatze demoran. Eta zer erranik ez, aixialdi eta bestetan ez. Hemen portzentaiak hobeagoak dira, baina ez horregatik azken datuek diote, eta hortan ni baino beki Jurribaso berak ere azalduko luke, badugu kezkatzekoa eta biziki kezkatzekoa badugu. Gaur egun krisi linguistiko baten aintzinean gara, eta ez gara ohartu. Eta neurriak hartzeko leheniko hartu behar dugu. Krisi klimatikoa bai, badakigu neurriak hartu behar direla ez ditugu hartzen, baina hizkuntzaren aldetik badakigu krisi linguistiko batean garela eta neurriak ez ditugu hartzen. Eta lehen ikusi dugun bezala, hizkuntza balin bada gure nortasunaren oinarria eta gure herriaren oinarria, nortasun krisi batean gaude eta herri krisi sakon batean murgilduta gaude. Hori diagnostikoa, beraz, lan eremua zaila dugu, baina deus ez da ezinezkoa. Eta saretzea eta egituratzea landu da, eta egiarran biziki aberatsak izan dira azken hilabete hauek, eta hainbat ideia agertu dira. Egia da baditugula marko zurrun batzu, baina marko zurrun horien azpitik edo ondoan landu daitezke hainbat gai. Egia da ikaslea lagundu behar dugula, jakintza batzu eta beste, baina horren ondoan gure ikasle irtera profila finkatu dezakegu. Ikastoren elkarteak egin du pertsona eredua martxan ezarri du, erran nahi baita aloze Sibiroatik Gasteizeraino eta Tuteratik pasatuz, ikasle guziek irtera profila berdina balin badute, edo balin baditugu helburu jakin batzuk, hezkuntza antolatu dezagun helburu horietara iristeko. Eta hor proposamena izango litzateke Euskal Herri osoan halako ikuspegi bateratu bat ezar dezagun ikasleendako irtera profilarekin. Ikasleen irtera profil bat finkatzen baldin badugu, hortarako irakasleak ere prestatu behar ditugu. Eta gaur egun, DBH-ko edo bigarren hezkuntzako irakasle batek ez du bakarrik matematikako irakasleak, ez du bakarrik matematika irakatsi behar, hezitzaile izan behar du, bitartekari izan behar da eskola eta familiekin, eta hor badugu sekulako lana egiteko eta sekulako prestakuntza. Eta zergatik ez prestakuntza hori gogoetatu ere Euskal Herri mailan egitea. Atera diren beste ideietan da legearen zirrikituak aztertzea, Euskal Herri mailan ekimen bateratuak eramateko. Eta zirrikitu horietan argi eta garbi ikusten dugu euskara eta euskal kultura izan behar dela gure hezkuntzaren ardatza izan behar direla eta hori landu behar dela, landu behar dugula euskal kulturaren programa bat. Euskara balin bada gure euskal kulturaren ahozko adierazpena, gure euskal kulturaren beste adierazpen hainbat izan badaude, dantza edo bertsolaritza edo nahi duzuen guzia. Eta hori programa batean bildu liteke Euskal Herri mailan, eta zergatik ez, ideia atera da, euskal kultura gure eskoletan gehituko genuken asignatura bat izan dadin. Matematika, historia, euskara, frantsesa, inglesa nahi duzuen guziaren ondoan, euskal kultura zergatik ez asignatura bat izan dadin. Legearen zirrikituak erabiliz ere, gaur egun sekulako arazoa dugu iparraldetik unat euskaraz ikasten segitu nahi dutenen dako, behin basoa ukan eta unibertsitatean ikasi nahi duten ikasleen dako, eta hor zergatik ez, gaur egun posible da, Ipar Euskal Herrian posible da, espainolezko azterketa bat eginez, hemengo selektibitatearen, horren izena aldatu diozu, guretako beti selektibitate izan da. Beraz, horren araberako baliokidetza bat izatea, zergatik ez, gauza bera egin euskal kultura eta euskara asignatura hori behar den bezala balioztatuz, eta gure ikasleek sarrera zuzena izan dezaten hemengo euskaraz diren unibertsitateetan.
Beste lan edo beste ondorioetan, atera diren ondorioetatik, eta behar bada parte hartu bali maduzu eta baten bat antzia bali madu, gero ere izan da aukera gehitzeko. Ikusi duguna da, DBH eta batxilergoan, lehen erraiten nuen arrazoinagatik, zendako ez, ikasketa batzuk egin, gradu bat sortu, bigarren hezkuntzari zuzendua, eta ez bakarrik, azken finean, master bat hor dagoena, bakotxak dituen ikasketen arabera, hori hemengo egoera kontutan hartuz. Irakasleen etengabeko prestakuntzaz ari garela, ideia izar bat agertu da, eta da irakasleen nortasun agiria egitea. Arrana baita, gaur egun ikusi izan ditugu, hemendik endaiara joan diren eskola batzuk, frantsesa entzun dezaten endaian, edo iparraldeko batzuk, Nafarroara joan direnak espainola entzuteko. Piskat urruntxeago joan gintezke, frantsesa eta espainola entzuteko. Horren atzean erran dudana da, behar dela kontzientziazio bat, eta irakaslearen kontzientziazio bat, ez? Eta hortarako, denek ez dute apetentzia hori izango, edo gogo hori izango, baina bai sortzea irakasle euskaldunen egitura bat, eta izango litzatekena profesionalen, irakaslea bakarrik ez, baizik eta profesionalen bilgune bat izango litzatekena, azken finean gogotsu den jende bat, bilduko litzatekena Euskal Herri osoa ordezkatuko luketenak, ez erakundeak, baizik eta pertsonak, eta proposamenak landuko lituzketenak, bai formakuntzan, bai aisialdi proposamenetan, eta beste. Hori garatzeko aukera izanen dugu, agian ondoko aste eta hilabetetan. Kanpotik gindako aurrak euskalduntzeko ere estrategiak beti eskola aipatzen da, eskolaz kanpo ere beste hainbat gauza egin daitezke, jakinez hemen kanpotik datozenen ikasleen profila eta Ipar Euskal Herrian duguna arrunt ezberdina dela, batez ere jatorri sozioekonomikoari hori kontutan hartzen badugu. Beraz hor, epe luzeko formakuntzak, asteburuak familia euskaldunetan pasatzea, aisialdi eskaintza euskalduna indartzea, eta beste hainbat gai ere atera dira, azken finean beti eskolara zuzentzen garenez, eskolaz kanpo ere gizartean badirelako baliabideak eta beste hainbat gai aintzinerat eramaiteko. Eta bukatzeko, ez dakit fit edo poliki joan nahi zen, berdin da, kantu bat horietarazi nahiko nizueke, ez dakit Xabi Solano Maizaren kantua ezagutzen duzuen, Bidasoatik harago. Kantuak dio, Bidasoatik harago, Euskal Herri bat ere badago, ez dakit ezagutzen duzuen kantu hori, bestenaz deskubritzea horitaraziko nizueke, zehitzor, Jon Garmendia Txuriak indako bertsoek diote, Bidasoatik harago Euskal Herri bat ere badago, bihurtzen ari zaiguna, geroz eta arrotzago. Mugak sortu zizkiguten, gu sortu baino lehenago, eta muga horiek haustea gure eskutan dago. Izango gara besteen geroz eta menpekoago, erdaraz mintzo bagara, euskaraz baino gehiago. Ezin ahaztu nor garen eta nor ginen lehenago, Bidasoatik harago Euskal Herri bat badago. Elkartzen gaituna, horixe bera, dugu askozaz ere nahiago, dantza kantuekin gaudelako hurbilago. Naiz jo hegoalderaino, naiz jo iparralderaino, Bidasoatik harago, Euskal Herri bat badago. Mila esker. Eskerrik asko Ur. Hurrengo urratsa. Nik uste dut hezkuntzaz herri honetan eta aurreko ikasturtean asko hitz egin da erkidegoan, baina hezkuntza esaten dugunean derrigorrezko hezkuntza daukagu, ezta? Hor gelditzen gara. Baina hezkuntza asko da, oso zabala da. Eta gure prozesu honetan altxor bat izan da ere lanbide heziketaz hitz egiteko aukera izateaz eta lanbide heziketak irekitzen digun beste testuingurura. Komunitatea esaten dugu, ezta? Komunitatean eragile asko eragiten dute. Lanbide heziketari begirada jartzea, lanbide heziketatik hitz egiteak lan mundura eramaten gaitu. Beste kohesioan eragiten duten beste elementu batzuetara ere eramaten gaitu. Beraz oso eskertuta gaude lanbide heziketan aritu diren aritu eta profesionalak eta gaur bat dakagu gure taldekoa,
Nekane Altzelai. Aurrera, Nekane, jartzen dizu zure diapua, baina hitzak zurea dira. Bai, gure lantaldearen goiburua izan da kohesiorako zein herri itun planteatu daiteken lanbide heziketatik. Hau da, Eusko Ikaskuntzak egin zigun galdera eta gure erronka izan da azken urte honetan galdera honi erantzutea. Erantzuten hasteko abia puntua zeintzen jakin behar gendun eta gure abia puntua zen 3 lanbide heziketa sistema genituela eta bakoitzak bere lege oinarri batekin. Eta guk ezin gendun lege oinarri horietan eragin eta beraz honek zailtasun bat jartzen zigun. Baina konturatu ginean 3 lanbide heziketa sistema hauen egitura berdina zela eta gainera antzekotasun handiak zituztela. Denak aipatzea zaila zait orain, baina batzuk nabarmendu nahiko nituzke. Lanbide heziketa konplexua da. Gazteen formakuntzaz aparte, lan merkatuan dauden langile eta langabetuen formakuntza ere bere gain hartzen du eta baita ere ziurtagiri profesionalen trebatzea eta hauen aitortza ere bere gain hartzen du. Lanbide heziketako ikastetxe guztiak komunitatean oso errotuta daude. Ikastetxe guztiek tokian tokiko komunitatearekin lotura estuak mantentzen dituzte. Malgua da. Lan merkatuak dituen exigentzietara eta ikasleen perfil aldakorretara etengabe egokitzen den sistema da lanbide heziketa. Sarean lan egiteko ohitura oso barneratua du lanbide heziketak. Eta berriena, berezitasun berriena da, lanbide heziketa duala erabat orokortu dela. Eta honek esan nahi du, enpresek protagonismo handia hartzen duela lanbide heziketaren sisteman. Antzekotasun guzti hauek oso baliagarriak izan zaizkigu ondoren kohesioa lantzeko eta lanbide heziketako euskal sarea perfilatzen joateko. Hala ere, erabat kontziente izan gea lantaldean, euskara eta euskal kultura giltzarri izan behar zirela kohesio dinamika honetan. Eta aldiz, lanbide heziketa da euskarak eta euskal kulturak protagonismoa txikien duen hezkuntza sistema. Euskarazko lanbide heziketako eskaintza oso mugatua da. Aitortzen dugu Eusko Jaurlaritzak azken urte hauetan egiten ari den ahalegina, titulazio berriak euskaraz eskaintzen hasia da. Nafarroak ere, Nafar gobernuari aitortzen diogu euskarazko lanbide heziketa eskaintzeko egiten duen ahalegina. Baina egia da, gero matrikulazio falta ere badagoela. Izan ere, aurreko ikasketak euskaraz egin arren, lan mundua oso erdalduna da. Enpresek barruan harremantzeko duten hizkuntza euskara, frantsesa edo ingelesa da. Eta enpresek beraien artean harremantzeko ere erdera, frantsesa edo bere kasuan ingelesa ere erabiltzen dute. Beraz, honek nolabait ikasleak ere uxatzen dute edo gutxienez esan dezakegu ikasleek nahiago izaten dutela nahiz aurreko ikasketak euskaraz egin lanbide heziketara iristen direnean ikasketa hauek frantsesez edo erderaz burutu. Ezin dugu ukatu sektore askotan lan horiek burutzeko etorri berriek jardutela. Eta beraz, sektore hauetan eskaintzen diren zerbitzuak eta kalitatezkoak izan daitezen, noski langile hauek trebatu behar ditugu. Etorri berriak direnez, hein handi batean, hauek trebatzeko lanbide heziketak eskaintzen dituen formakuntzak ezinbestez erderaz edo frantsesez izan behar dute. Egia da baita ere, lehen esan bezala, lanbide heziketa duala erabat orokortu dela. Eta enpresa munduan erabiltzen den hizkuntza
kontutan izan da erdera, frantsesa edo bere kasuan ingelesa dela, lanbide heziketa duala euskeraz eskaintzeak zailtasun handiak egiten ditu. Egia da, gobernuek laguntzak eskaintzen dituztela, lanbide heziketa duala euskeraz ahalbideratzen duten enpresei, baina aitortu behar dugu baita ere oso enpresa gutxi direla programa honetan sartzen direnak. Eta amaitzeko esan behar da, baliabide didaktiko gutxi dagoela lanbide heziketa euskaraz eskaini ahal izateko, eta honek irakasleon lana zaildu egiten du, baina baita ere ikasleen ikasketa prozesua ere zaildu egiten du, eta beraz, hau ere kontutan hartu beharrekoa da. Egia da, eta hemen aitortu behar dut, jakin bai programak egiten duen ahalegina lanbide heziketako material didaktikoa euskaratzen, baina egun oraindik eskasa dela ere kontutan hartu behar dugu. Beraz, erronka guzti hauei aurre egin beharko diogu lanbide heziketako euskal eremua edo euskal sarea sortu nahi dugun horretan. Hau horrela izan da, zailtasunak zailtasun, aitortu behar da baita ere ez gehala hutsetik hasten, eta dagoeneko jada indarrean badirela kohesioa ahalbideratzen dituzten programak. Erasmus programa horietako adibide bat da, Erasmus programak irakasleon eta ikasleen mugikortasuna ahalbideratzen duen programa bada, eta programa honi esker geroz eta ikasle gehiago daude beste lurralde batean bere ikasketak burutzeko aukera egiten duena. Eta bestalde, aipatu behar da baita ere, Europar Batasuneko erakunden arteko lankidetza sustatzen dituzten programek ere hainbat proiektu ahalbideratu dituztenak. Adibidez, Mugagain, Konpar plataforma edo orain ezarri berri den Baserri Berri programa. Baserri Berri programa oso programa polita da. Iparraldeko erakundeek, Nafarroakoak eta Euskal Autonomia Erkidegoko erakundeek bultzatutako programa bada. Bertan aroztegi tradizionalaren ofizioa erakutsiko da, bertan parte hartuko dute Iparralde, Nafarroa eta Euskal Autonomia Erkidegoko irakasleek eta baita ikasleek ere. Eta bertan jasoko duten titulazioa 3 sistemetan ofiziala izango da. Beraz, Europar Batasuneko programek aurrelako iniziatibak ahalbideratzen ditu. Beraz, guzti honek erakusten du posible dela, ez dela kimera bat, lanbide heziketako euskal eremu bat posible dela erakusten digute ekimen guzti hauek. Eta nola bideratu sare edo sistema edo eremu horren uztarketa edo osaketa? Horretarako eskatu zitzaigun proiektu izar bat lantzea. Guk gure taldean proiektu izar bat lantzea baino nahiago izan dugu dagoeneko indarrean edo abian dauden proiektu txiki hoiek balorean jarri eta hoiek indartu izan ere txiki askok handi bat osatzen dutelako. Zerrendatzen hasi ginen, dagoeneko indarrean dauden proiektu txiki hoiek eta 10 atera zitzaizkigun eta guk praktika honen dekalogoa deitu diogu. Beraz, gure proiektu izarra praktika honen dekalogoa da. Guk praktika hon hauek indartzea hori da ematen dugun aholkua. Dekalogo honetan, gure praktika honak dira, lan munduarekin dugun harremana, enpresa eta gizarte eragile horiekin dugun harremana sendotzen jarraitzea eta hauek ahalik eta lurraldez gaindiko harremanak bihurtzea. Partaidetza komunitarioa indartzen jarraitzea, sare profesionalak lurraldez gain bultzatzea, erantzunkizun sozialeko proiektuetan parte hartzen jarraitzea, Europar Batasunak ahalbideratzen dituen programa horietan parte hartzea, mugikortasuna sustatzen jarraitzea, nola ez online irakaskuntzak bidea eta aukera handiak zabaltzen dizkigula eta hortan ere saiakerak egitea, material didaktikoak ekoizten jarraitzea eta nola ez
gure hizkuntza sistema, lanbide hezkuntza sistema ere inklusiboa izan behar du. Hauek dira gure proiektu izarrak, hauek dira guk balioan jarri nahi ditugun praktika onak. Eta amaitzeko, lantalde honek atera dituen ondorioak dira, proiektu honek edo sare osaketa honek arrakasta izan nahi badu, lan mundua euskalduntzea ezinbestiko baldintza izango dela. Lan mundua euskalduntze honetan, lanbide heziketa eragile aktibo bat izango da, baina ez bakarra uste dugu hau gizarte osoaren betebehar bat edo erantzunkizun bat ere badela. Sarean lan egiteko kultura dugu, baina onartzen dugu baita ere askotan sare hauek oso lokalak direla, gure tokiko sarea dela. Eta gertatzen zaigun gakoa da, tokiko sare hori nola Euskal Herri mailako sare bihurtzea. Hori izango da gure hurrengo erronka edo gako horri erantzun beharko diogu. Gure lema guztion artean guztiontzat da. Hau da, lanbide heziketa denon artean osatu behar dugu, eta beraz, etorri berriek ere sarrera bermatua izan behar dute. Zentzu honetan, uste dugu ongi etorri gida bat argitaratu beharko litzatekeela, lanbide heziketako ikastetxeetan lantzeko eta etorri berri hauei gure ganatze hori nolabait errazteko eta integrazioa ere errazteko. Eta amaitzeko galdera batekin hasi ginen lanean, eta galdera batekin ere amaitzen dugu. Izan ere, guzti hau posible izango da, guk saiatu gea demostratzen urte honetan posible dela lanbide heziketako euskal eremu bat sortzea. Baina baita ere oso kontziente gea honek lidergo bat behar duela, eta gure galdera da nork hartuko duen lidergo hau. Mila esker. Eskerrik asko Nekane, azken aurreko urratsara joango gara. Goi mailako hezkuntza. Hemen be asko dago esateko, baina posible ere gauza asko egiteko aukera daude. Eta hontaz hitz egiteko zer da hausnartu dena, norantza jo, zer dugun posible egin, zer da gauzagarria, zer da amesgarria denari nola heldu. Bueno, goi mailako hezkuntzan egin den irakurketa, azterketa proposamena hitz egiteko, Idoia Fernandez, EHUko irakasle, ikerlari. Zure hitza, diapua prest. Eskerrik asko, egun on guztioi. Nekenek egintakongo zarete eta buru apur bat lehertzear, ordua saiatuko naiz sintesia alik eta trinkoena egiten eta gelditu gaitezen ideia batzuekin. Laugarrena naizenez, postrean, baia ikusten dira, nik uste dut, hemen elemento batzuk komunak direnak etapa guztietan, ez? Errepikatzen da, behin da berriz etapa guztietan. Diversidade izugarria dugu. Legeak eraginda, etapek beraiek eraginda, kontestuek eraginda, euskalduntze mailak eraginda, fin. Diversidade izugarria. Eta unibertsitatetan ere antzera gertatzen da, ez? Unibertsitatetan gainera, euskal lurraldeak hartzen baldin baditugu aintzat, hegoaldean badaude unibertsitateak, eta iparraldean daude unibertsitate handi batzuen egoitzak, nolabait esateko, baina matrizak beste toki batzuetan daude, ez? Eta gero, aldi berean, publiko eta pribatu eta handi eta txiki. Dimensionatzea importantea da, ez ditugu eman zenbakiak zeren, peñazo bada entzutea zenbakiak eta zenbakiak, baina idei bat egin dezazuen. Euskal Herriko Unibertsitatean daude 55.000 ikasle. Bai? Nafarroako Unibertsitate Publikoan daude 10.000 ikasle. Iparraldeko Campus Pays Basque horretan, daudela eragile desberdinak, daude 6.000. Deustuko Unibertsitateak ditu 14.000. Mondragon Unibertsitateak 6.000. Orduan, hitz egiten dugu unibertsitatez eta oso tamaina eta izaera ezberdineko erakunde ari gara hizketan. Erreparatzen baldin badiogu euskerari,
zer esango dizuet, ez? Euskal Herriko Unibertsitatean graduetan derrigorrezko asignaturen 89% euskeraz ematen da, Nafarroako Unibertsitate Publikora baldin bagoaz, hezkuntzako graduak, euskeraz ematen dira, gizarte langintzako asignatura batzuk ematen dira, orotarik, nik konsultatu dudanagatik, 250 ikasgai ematen dira euskeraz, ez? Iparraldean berriz, euskal ikasketak bakarrik. Oso gutxi dira, ez du lortu, zenbaki borobila, baina 6.000-tik oso gutxi dira zeretan. Euskera badago, hezkuntza hori da gure, ez dakit, indargune bat, eta da, hezkuntzarekin lotutako titulazioak unibertsitate guztietan daudela euskeraz, bada zerbait. Baina, esan, hau bota dizuet, apur bat ikus daizuen, hau dela oso gauza asimetrikoa eta diversoa, ez? Karo, badago harremanik, lotzen dugu beti kohesioa, pertenentzia, konfidantzasko harremanak, bestearen aitortza, elkarlana, egituratze posibleak. Unibertsitate mailan badaude unibertsitateen arteko harremanak, baina sarri askotan lotuta daude pertsonek ditugun harremanekin. Zuk ezagutzen dozu Nafarroko Unibertsitate Publikoan ez dakiz ikerlari talde bat, eta eurekin, baina apur bat, sortzen dana, holan, ez? Beste elementu bat oso importante ikusi duguna gure taldean, ez? Eta da eleaniztasuna. Guk aztertu dugu Euskal Unibertsitatearen ibilbide historikoa eta Euskal Hezkuntzaren kongresoan gaude eta ez da, toki egokia da hau esateko. Zan genezake, Euskal Unibertsitatearen ideiak eduki dituela egikaritze momentu ezberdinak eta formulazio ezberdinak. Euskal Hezkuntzaren kongresuan esan planteatu euskeraz mintzo den unibertsitate bat, baizik eta unibertsitate bat egotea azteko, ez? Hor, gauzak joan dira aldatzen, eta guk ikusten genuen, eta hori da, gu plazaratzen dugu, eta diskutigarria izan daiteke, momentu honetan ez daukagula zera euskal lurraldetarako unibertsitate eredu bat, nolabait aspirazio bat bezala planteatu dezakena, eta aldi berean barnebiltzen dituena dauden errealitateak. Beak esan duen bezala, gure tensioa taldean beti izan da, goazen planteatzera egingarriak diren gauzak. Ez, apur bat, lehen aipatzen zuen Igorrek, oso gaseosoak diren horiek, ez? Solidora ere jetxi behar dugu. Eta egia da, badaudela proiektu kolaboratiboak mugaz bi aldeetan, ez? Europa mailan badago proiektu potente bat deialdi bat, European Universitieskoa, eta bultzatzen dutena da Europako kohesioa azken batez, unibertsitate mailan. Egintzazue, zera konsortzioak, beste sozio batzuekin, beste unibertsitate batzuekin, Europakoak, baina esaten dute iparego, mendebalde eta ekialdekoak. Euskal Herrietako unibertsitateak badaudek horrelako konsortzioetan, guztiek daude konsortzioetan. Baina konsortzio horiek ez daude hainbeste euskal lurraldei begira, baizik eta Europari begira. Eta beharrezkoak dira, hor mugitzen dira ikasleak eta bar. Baina gelditzen da utxune bat. Guk interpretatu dugu utxune bat, bezala. Ondo dago nazioartekotze hori, eukiteko harremanak beste batzuekin eta horrek indartzen du ikerketa eta hori, baina falta zaigu zeo zer. Eta hortik dator apur bat, gure proiektua ez dakit zer den, elkarlan vektorea edo proiektu izarra edo gauza biak edo, baina gure ideia, ez? Eta gure ideia atarazan eztabaida talde batean eta niretzat izan zen oso argigarria. Niri laguntzen dit behintzat burua apur bat antolatzen. Eta da, Europako goi mailako eremua dagoen bezala, goi mailako hezkuntzako eta ikerkuntzako eremua dagoen bezala, nun oso ezberdinak direnak biltzen diren, oso printzipio txikiekin, egin dezagun Euskal goi mailako hezkuntzako eta ikerkuntzako eremua. Ez nago hitz egiten egitura bat eta eremu bat nun
joko arau batzuk dauden, eta Europa mailan ipintzen diren tresnak aktibatzen diren. Lehen aipatu du Nekanek Erasmusa, betikoa da, mugikortasuna, titulazio partekatuak, hori existitzen da, baina guk observatu duguna da, existitu arren ez ditugula nahikoa erabiltzen, ez ditugu esplotatzen. Esan nahi baitut. Gure EHU ikasle bat. Esaten du, egingo dute 3. mailako mobilitatea. Ederto. Zer egingo duzu? Erasmus edo Sikue? Sikue da Espainia barrukoa, ez? Eta, Sikue, ez dauka dirurik, ez dakit zer. Nora joango da? Iruñara? Pues ez, joaten dira Sevillara. Nora joan nahi dut? Nun dago kosta, edo nun dago ambientea, edo zer kontatu dian lagun batek? Joan ziteken Iruñara, eta Iruñako etor ziteken Bilbora, eta inkluso Bilbora etorrizkero euskera egin dezake, jarraitu dezake. Baina, karo, ez baditugu intentzioz politika bat egiten, ez baditugu tresna horiek helburu batekin lerrokatzen, pues doa inertziarekin, eta inertziak batzutan indarrak eramaten zaitu toki batera eta beste batera, ez? Orduan, gure ideia izan da, bagoazen goi mailako hezkuntzako eta ikerketako eremu bat bultzatzera, eta gaiak, kasu honetan, izango dira Euskal Herriari kezkatzen dioten gaiak, ez? Igual, minbiziaren ikerkuntzari buruzko taldeak egiteko, joan behar dugu European Universities hoietara, baina hezkuntzari buruz hitz egitera, kulturari buruz hitz egitera, zerbitzu publiko hitz egitera, eta batez ere gizarte gaiekin hitz egitera, hori izan daiteke oso eremu emankorra. Orduan, honetarako badauzkagu indarguneak, eta benetan zinez ikusten ditugu indarguneak, ez? Badaukagu Euskal Herri izaera eta etosa euskera, naiz eta beste hizkuntzak ere behar ditugun, hori argi daukagu. Euskerarekin egingo genuke komunitate oso txikia, iparraldean ez ginateke apenas eraginkorrak izango, kasi bihurtuko genuke Euskal Herria EAE, eta ez da idea. Da, behar ditugu, unibertsitate mailan behar ditugu hizkuntza desberdinak euskera, baina behar dugu, frantsesa be bai. Tristea da guk esaten genuen, gu batzutan joaten gara, proiektuak egitera iparraldera, Bordeleko, Baionakoekin, eta hegoaldekoek ez dakigunez frantsesez, iparraldekoek batzuk badakite gaztelania da, azkenean bukatzen dugu ingelesez hitz egiten. Ez dago hizkuntza bat berabez hegemonikoa dana, hirurak daude. Orduan, zeozer egin behar dugu, hor pasarela bat behar dugu garatu ahal izateko goi mailako hezkuntza. Horrek eramaten gaitu hizkuntza politiken gaira, eta hori da meloi bat, zabalduko ez dudana, baina ondo pentsatu behar duguna, ez? Badauzkagu tresnak, gure taldeetan esateko, egiturak sortzea oso zaila da, eta gero mantentzea are zailagoa, ez? Orduan, erabili ditzagun, badaude europear proiektu politikak euroeskualdeak indartzera. Badaukagu momentu honetan itun bat Nafarroa, Akitania eta EAEren artean, Eusko Jaurlaritzaren artean. Zergatik ez eskatu egitura horri intentzionatu ditzaten politikak goi mailako hezkuntza eta ikerketaren eremuan erabiliz dauden tresnak, baina intentzionatuta, politika batean ipinita, erarkargarri bihurtuz Sikue bat egitea Iruñan, edo Erasmus bat egitea Baionan, seria 0 kilometroko mugikortasunak, beraz, sostengarriagoak dira, interesanteak dira gure herrialdearen biziraupenetik, ez? Seguro ikasle guztiek ez dute bat egingo horrekin, baina egiten baldin badute milek, milek egin dute. Horrek ja sortzen du euna, ez? Orduan, banoa hildo estrategikoetara, ez dakit nola noan denboraz, baina seguro txarto. Goi mailako euskal hezkuntza eremua itun baten bidez. Hor dago ideia, eta Nekanek esan duen bezala, guk eztabaida hori eraman dugu aurrera. Orain ituntzeko kapazitatea daukatenek egin beharko lukete, ez? Orduan, hor dagoz, aipatu dizkizuedan, euroeskualdea eta euroeskualdeko gobernuan nolabait esateko, ez? Ituna operatibo egin. Claro, porque ituntzea, bai, dana gaudea doz, eta ez dakiz zer,
behar ditugu ituna eta ondoan plan estrategiko bat, nun dauden finantziazioak eta bide horretan jartzen diren. Eta gero, beste alde batetik, esan dudan bezala eta hau errepikatu dut jamen behin eta berriz, intentzionalizatu eta neurtu, ia ondo goazen ala ez. Osea, politika publiko horiek martxan jarri eta neurtu, ia benetan lortzen ari garen helburu bat. Eta bueno, hori da talde honetan egin den eztabaida, oso bide polita izan da, oso erresa da izan da gure artean ados jartzea, eta haietako batzuk hemen daudenez eskertu nahi diet, eduki duten pazientzia eta adorea honetaz hitz egiteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zemuz gaude. Bueno, orain gatoz titular batzukin, azpimarra batzukin. Eta zorrotz izango gara demorarekin, kukaidantza zain ukiko dugulako, mugitu egin behar gara, emango dizkigute instrukzioak, ez da? Baina ni badakat pixka gorpuzteko gogua hitz egin dugun guztitaz, baina guazen gure azpimarretara. Ui, kendu egin digute, hor dago, barkatu, eskerrik asko. Gure lehengo azpimarra. Hezkuntzari aplikatutako metodologia konplexu bat. Hitz egin dugu zerbait hontaz, baina hemen azpimarra jartzen nahi dugu. Guretzat hau ekarpen bat bada. Hezkuntza oso konplexua da, eta hezkuntza bere zabaltasun eta konplexutasun hortatik ulertu behar zaio. Hezkuntzatik nahiko kultura handia dago, ez da? Komunitatearekin batera hausnartu beharreko zerbait dela. Hezkuntzatik bakarrik ezin da, komunitatea gizartetik eraiki behar den zerbait da. Gure ahalegina hor begirada jartzea da. Horre dakarren konplexutasunarekin. Ze gizarte eredu, ze komunitate eredu, horre dakan konplexutasun hortatik. Eta gainera gu hezkuntzatik bakarrik ez dugu nahi izan berba egitea. Guk hezkuntzaz berba egin dugu sozioekonomiatik, kulturatik, soziolinguistikatik. Hezkuntzaz denok hitz egin behar dugu eta hezkuntza denona da. Horrei ematen du marku konplexu bat, hezkuntza komunitatea gizarte eredu. Eta gero nik uste dut esan behar dugula eta harro, gure bide konplexu honek eta metodologia konplexu honek txirikordatu ditun, gurutzatu ditun bi ardatz nagusi. Eta hori bai izan dela berritzailea. Inoiz egin ez den hezkuntzarekin lotutako herri gogoeta bat izan da. Batetik etapakako irakurketa egitea, eta etapa horiek gainera solasean jartzea, sistema osoari begiratzea, gure gizarte ereduarekin lotuta dagoen zerbait da, gure herri tresna nagusiena hezkuntza ikerketa ezagutza da, beharrezkoa zen etapakako irakurketa hori egitea solasean jarriz sistema osoa, ez gara iritsi, lotuneak eta zeharkako lerroak iritsiko gara, hori egiteko pendiente bat, eta gero garrantzitsuena, lurraldetasunaren logika, perspektiba hortatik aztertzea, beste konplexutasun eremu bat. Uhartaraziz, zenolako testuinguru errealitate soziopolitiko, linguistiko ditugun. Jabetu egin behar gara, oraindikan lan gehiago egin behar dugu hortaz jabetzeko. Eta konplexutasun honi atxikitzen diogun onura da, hezkuntza bera konplexua denez, konplexutasunari hurbiltzeko modu konplexuan hurbildu behar gara. Benetan bilatzea nahi baldin baditugu zirrikituak gure realitate eta gure euskal hezkuntza zahare hori eraikitzeko bidean. Baina konplexutasunaz gain, lehen aipatu duguna, praktikotasunera heltzeko bidea egin dugu. Hau da, nola bihurtu kohesio hori praktika konstientea, nola materializatu, nola gorpuztu, eta sortu dugun sare borondate hori elkarlanean aritzeko nola jun gorpuzten. Kohesioa materializatzen. Hori da, guretako bigarren azpimarra handi bat,
akaso zer ikusi daukana goizean igorrei aitu diogun zerbaitekin ez dela. Eta da, nolabait ere, kohesioaren ulerkera, materialtasunera lotutako ulerkera bat egin nahi izan dugu, ez? Ara nahi dut, nolabait izaera performatibo dinamiko bat eman nahi izan diogu kohesioari, eta soziala den kontu hori, ez, kohesioarena, pentsatu jarduteko edo aritzeko edo egiteko espazio gisara. Eta hortik, irudikapen berriak eraikitzeko, deseraikitzeko, berreraikitzeko, nolabait ere kohesioan materialidade batean kokatu eta ikusi hori denbora eta espazio bat bezala. Eta hortik ez, egingarri izango lirateken, elkarlan bektore, proiektu izar, eta barez, nolabait ere praktika horretan ulertzen dugulako zere, eraikuntza prozesuak praktika kontziente horretara eraman behar direla, ez? Idoiak ere behin eta berriz aipatu digun kontu hori, ez? Osea, intentzionalizatu eta praktika kontzientera eraman. Eta hori iduritzen zaigu badela ere hezkuntzako lantalde honen bigarren ekarpen garrantzitsu bat. Bututu egin haute, jazta. Eta hirugarrena, lehen Albak oso ondo kontzeptualizatzen lagundu diguna. Kontzeptua dia, baina oso lotuta orain aipatzen eta azpimarratzen ari garen intenzionalitate horrekin. Bi konstrukto kontzeptual. Lankidetza vektorea, proiektu izar. Honekin izan dugu, ondori estatu duguna guztiontatik, eta lehen esan dut, abstrakzio batean ezin gara mugitu, lurra ikutu behar dugu, eta etorkizuna egiten eraiki behar dugula. Egiten, baina ikuspegi kontzeptual berriak sortzeko, egiten praxi berriak sortzeko. Eta garbi dago, elkarlana egituraketa mugikortasuna. Hor jartzen dugu intenzionalitatea eta proiektu batzuk hori egiten ikasteko eta gorpuzten jarraitzeko. Laugarrena komunitatearekin zer ikusia dauka eta ikaslea erdigunean kokatzearen idei horrekin, utzi da zuen Maria Maeztu berriz ekartzen. Maestraren, berak maizuaren, arte sotila honetan datza. Zehar argitan, ikusten jakitea bere ikasleek hartu litzazketen aukera ideal posible guztiak zeintzuk diren. Urteak aintzinera egina ala, gizartea hobea sortzeko. Gu ohartu gara, gure hausnarketa guzti honetan zehar, ikaslearen garrantzia eta ikasle erdigunean kokatzearen eta pertsona oso gizara begiratzearen garrantzia behin eta berriz azpimarratu dela, baina konplejizatu dela edo zaigula edo dugula bidean eztabaida, hain zuzen ere komunitate batean kokatzen den ikasle batez ari garelako, ez? Orain eta hemen batean, alegia, gaurko Euskal Herri honetan dagoen ikasle batez ari gara. Maria Maeztuk ere erraten zuen ez ikaslea, baina jendarte hobeago bat sortzeko, hobeago horri jarri nahi dizkio zuen abizenak. Beraz, hori, ez nolabait biak nola elkar gurutzatu zaizkigun, oraindik hausnarketa luzea dakar honek, baina nolabait ikaslea ideia konkretu, baina aldi beren ideia politiko gizara ere, hor hausnarketa bat ere abiatu da, eta hor dago azpimarra bat ere bai guretan. Beste azpimarra bat, Euskara eta Euskal kulturaren kezkak mai gainean darrai, 1918ko lehen kongresua eskeroztik, noski, gauza asko aurreratu dira, baina gaia mai gainean darrai. Eta Euskal hezkuntza sare hori aukera bezala ikusten da, ez dut errepikatuko pixkate aurretik esandako guztiak, baditu kudeatzen ikasi behar dugun, jakin behar dugun oztopo batzuk kudeatzen, ikasi eta jakin behar du oztopo horiek kudeatzen, metodologia, tresnak eta garatu beharko ditugu, baditugu mugatzaile batzuk, baina behar dugu kontzeptualizazio berrietan, praxi berrietara juteko espazio bat sortzea, elkar ezagutzan sakontzeko, hiztegi partekatua sortzeko, ulermen komunak sortzeko, eta mugikortasuna, lankidetza egituratze hortan sakontzen joateko. Bale, ados. Nolabait akitzeko, nolabait Euskal Herriko espazio edo hezkuntza espazio sare edo kohesionatu baterako edo elkarlanean aritzeko borondatea sortu da, biztan da, edo ala uste dugu, sortu dugula borondate hori, edo premia horren ikustaraztea.
lurralde guztietako sare zabala osatu dugulako, zanitza emankorra izan dena. Urrengo urratsei begira, uste dugu, abstrakzioi buruzko hausnarketa errepikakor batetik eta autorreferentzial batetik eta sakabanatu batetik bertzen orabai joan beharko genukela berriz ere horrekin lotuta, materialidade horrekin lotuta nolabait estrategia operatiboak aktibatzea dagokigula eta gaur hemen eman direnak horren adibide izan daitezke. Gu hoietara llegatu gara, izan daitezke igual bertze batzuk. Orain bai seria jarriko naiz. Maria Maeztuk zioen pedagogiak dituela bi erronka, bai? Lehena da, helburu ametsa bukaerako helburua zein den finkatzea, pentsatzea zein den hori. Eta bigarrena da, nolabait ere, nora tailatu nahi duten. Bigarrena da, horretarako zer eta nola egingo dugun, galdera hori erantzutea zer egingo dut horretara llegatzeko nola egingo dut. Nolabait, akabera, helmuga, badut abia puntuan badakit nora tailegatu nahi dudan, Euskal Hezkuntza sare, ezagit, bateratu, kohesionatu, batzen gaituen batera, bai? Eta bidea nola, biderako hemen tresnasorik batzuk eman dira. Eta erraten zuen Maria Maeztu, horretarako tresna politika dela. Beraz, eragile erakunde, agintari, herritar, alderdi, sindikatu, elkarte zaudetenak, politikaren pedagogiaren eta pedagogiaren politikaren garaia da. Esker mila unitz. Eskerrik asko denai, oso interesgarria hemen entzundakoa, badugu zeri bueltak eman. Eta orain, bestelako jardun batera pasa behar dugu, eta eskatu behar izuet gainera, zutitu eta mugitzea, aldameneko gelara joan behar dugu. Kukai dantza taldeak ikusentzunezko emanaldi berezia prestatu duelako, propio eta espreski jardunaldi hauetarako egindakoa, aurretik Jon Maia eta bere lan taldeak lanketa bat egin dute, pentsatu, hausnartu, egun hauetarako zer litzateken egokia, eta dantzan eta kantuan jarriko gaituzte, antza, bakoitza bere erara, nostasuna eta hizkuntza eta kultura bakoitzak bere erara bizi duen moduan, hori ere bai, ez? Gomendio batzuk eman dizkigute, ikusentzunezko hortaz egokiago edo gozatzeko, proposamena zutik jarraitzea gomendatzen dute, libre setitu zaitezteala ere lekuz mugitzeko edo lurrean esertzeko edo nahi duzuen bezala aretoan mugitzeko, mugikortasun arazoaren bat egongo balitz, norbait arazoren bat izango baluke, aulki bat ere eskatu daiteke, eta esandakoa bakoitzak bere erara bizi dezala Kukai dantza taldearen proposamen hori. Beraz, zutitu eta justu alboan dagoen Almudena Ziz aretora joan behar dugu, atsedenaldia ondoren bazkaltzeko eta 3:30 ekingo diogu arratsaldeko saioari.